Kaixo zelan, hau bigarrengo bideoa da, teknikari buruzkoa, askoz laburragoa izango da, zei aurkezpena ja egin genduen, ezta, bestean. Bueno, pasadan egunean ikusi genduen hori soka edo kordel bateko ariketa. Hau zen bat biru lau edo bi bat iru lau, holan eginez. Gogoratu beti alternate picking edo pua alternatua erabili zala. Orduan, komentatu genduen zelan nahasketa pila bat izan itxezke, hau da, adibidez bururatzen baiatzue bat iru bilau egitea. Eta kordel guztietan, orain pizkat laburtzeko horregatik hori aurrezten ari naiz. Eta geho bestaldetik, hori guztiak lehendabiziko atzamarrekin hasita zeudeten, ezta? Guzti horiek, komentatu genuen ze zaila zen bat bi lau iru. Baina, be bai etxean, irudika dezakezue, adibidez, bururatzen bai atzuen beste atzamar batega zaztia, adibidez, bi bat iru lau, edo iru bat bi lau, eta bar. Bueno, gaur zaiatuko gara ja, bi sokatako ariketekin azten. Adibidez, goiko soka kartuta, demagun egiten degula bat, bi, iru lau, baina holan baranduz, bat, beko sokan bi, goiko sokan iru, beko sokan lau. Hori izango balitz, holan liteke. Hori oso divertigarria da eta egin ezakegu, baina oso zaila da bebai, ze alternate picking egiten badezue, kristolako salto bat nabarituko duzue, eta klaro da, goiko soka berantza, beko soka gorantza. Beti, soinu garbia jartzen saiatu, ez distorsiorik ez edo olako efektorik ez. Teknika edo zein gauza ikastekotan beti soinua garbiki jarri. Orduan. Geo alderantziz egin dezakezue, bi bat lau iru. Bat iru bilau. Alderantziz. Bat bi iru lau. Guzti horiek oso zailak diez. Geo, aspertzen basea edo jolasten nazten basea, adibidez, jar dezakezu edo zailatu hemendik diagonal bat osatzen, hau da. Holan eginez, holan izango litzateke adibidez, bat biru lau. Baina bi kordeletako kontzeptu honegaz, gaurkoa, holan izango litzateke. Edo eta abar. Horiek gainera oso interesgarriak dira etorkizunerako, ze adibidez tritono eskalarekin horregaz, holako nahasketak oso baliogarriak dira, oso praktikoak. Zetana hori tritonon dau, sartuta. Orduan, eta bukatzeko beste maila bat dekogu, adibidez egiten badugu holako progresio bat. Nire ikasle veteranoek hau oso ondo ezagutzen dabe eta asko sofritzen dabe. Bat, bi, bat, bi. Hau da, lehendabiziko bi atzamarrekin sistema binario bat egiten dugu. Eta gero, urrengo atzamarrekin badakizu beti zaiatzen gehala lehendabiziko bideoan aipatu genduen hau, beti zaiatzen geha parekatzen eta orekatzen ez da, indartsuenak makalekin, hirugarren eta laugarren atzamarrekin. Orduan, bat, bi, bat, bi, iru lau, iru lau. Orduan, dana jarraian, eta hori kordel guztietan. Bukatzeko,
azkenengo ariketa moduen, nivel aurreratu bat dakatenek hau oso ondo dakite, baina guztiontzat beti erronka erra da, ze azken finean da neurologia, ez da? Ze musika pasadan egunean komentatu gendun, musika bihotzez eta burmuinez egiten da. Pedagogia bezala, ordun zer gertatzea ba, hau ariketa izatez beti divertigarria izan liteke. Hau da, bat, bi, bat, bi. Eta orain bitik hasita, bi, hiru, bi, hiru. Eta orain hirutik hasita, hiru, lau, hiru, lau. Holan geratuz. Saiatu hori. Ordun, kordel guztietan. Eta, geho, azkenengo ja errevuelta bategaz, bilak. Aipatu dute zen gaurko ariketak, bilak jarraian egiten baduzu ez, ja flipatuko duzue, hau da. Bi urratzetako ariketa bihurtuz, orduan. Eta abar.